Joan den agorrilaren hasieran, eskabadora bat agertu zen Arxuriako mazelan. Kasualitatez, herritar batek ikusi eta mezua zabaldu zen herrian. Fite mugitu ginen, eta egun berean herriko etxea bera enpresa eta Baztango udaleko ordezkariekin bildu zen. Herritarrak kanpoan protestan ginen bitartean, herriko etxeak proiektuaren kontran bozkatu zuen. Jorge Ibargoienek, Bidasoa Arxuria grupeko buruak gibelerat eginen zuela erran zigun. Herritarrak ados ez bazaizte, ez dugu eginen, hitzez hitz horrela errantzuen. Joseba Moreno zinogotzea isil-isilik zegoela, EH Bilduko ordezkaria gure alde agertu zen. Berak argi ikusten zuen herritarren nahiak errespetatu behartzela. Eskabadorak alde egin zuen, eta proiektua bertan bera geldituko zela ematen zuen, Baztango udalaren azken bozketaren zain. Alabaina, gure harridurarako azken osoko bilkuran Baztango EH Bilduk kontra bozkatu bazuen ere, gainerateko alderdiek, geroa bai UPN, Baztango Independienteak eta zurekin Baztanek, aho batez proiektuaren alde bozkatu zuten. Zinez, ez dugu ulertzen nola, Zugarramurdiar eta Saratarren iritzia ezen kontuan hartu izan. Are makurrago, kaltetuak izanen diren herrien iritziaren gainetik pasatu ziren. Errespetu falta izigarria eta onartezina iduritzen zaigu. Proiektu hau deuseztatzeko arrazoi naunitz eta ezberdinak ditugu. Hasteko, Zugarramurdik aspaldi egin zuen gainezka turismo masiboarekin. Arazo larriak ekarri ditu. Konparazione, eguna eta tenorearen arabera, heldu diren bisitari, autobus, kanpinkar, furgoneta, kopuruengatik, plaza gurutzatzea zaila eta ezinezkoa da. Hemendik plaza untatik pasatu beharko dute parapenteak, deltaplanoak eta egan egiteko ekipoak eremanen dituzten tamain handiko ibilgailuek, trafikoa eta gure bizikalitatea okertuz. Egin nahi duten pista horrengatik, turismo fluxua handi horiek ere, gure mendietarat eratuko dira. Arxuriako kaskorat aixa ilegatzea posible izanen baita. Gure herriak bizi duen inbasioa, gure mendi, bideska eta zerurat edatuko da. Fini, azienden bakea, inguruko herritar, baserritar eta laborarien intimitatea lanean aritzeko eta bizitzeko. Lurretik eta baita zerutik ere, behatuak eta inbadituak izanen baikara. Naturaren kalteak dira gure bigarren arrangura. Parapanteek eta deltaplanoek natura errespetuaren irudi bukolikoa ematen ahal dute, baina gibelean diren azpiegiturek ez dute naturarekiko errespeturik. Pista zabala erekitzeko makinek Arxuria inarrosiko dute. Neurri guzietako ibilgailuak hortik pasatuko dira eta karbono eta zarata kutsadura edatuko da. Sara aldeko Arxuriako mazela Natura 2000 sarean uztartua da. Babestu behar diren iturriak, hegaztiak, animaliak eta landareak bertan direlakotz. Natura argudio hauetan oinarrituz eta inguruko laborarien baldintzak aintzat hartuz, Sarako herriko etxeak parapente eta deltaplanoei ez die lujeratzen baimenduko. Zugarramurdi aldeko mazela aldiz ez da babestua, baina horretan ere badira hegazti, animalia eta landare berak, gure babesa behar dutenak. Konparazione, horko eremuetan miruek haien kabiak egiten dituzte. Gaur egun Iberiar penintsulan mirua galzorian den espeziea da. Hau dena proiektuaren inguru giroko inpaktuko txostenean kontutan hartua izan den jakin nahiko genuke. Gure zalantzak baditugu. Kontrako argudioekin finitzeko eta ikuspuntu etiko batetik mintzatuz, proiektu hau izigarrizko zentzugabekeria iduritzen zaigu. Baztanek pista kilometro sobera dituen aitzakiarekin hemengo baserritarrei haien etxetara ilegatzeko bideak ez dizkie egin edo arrimatu. Gehienek haien sakeletik ordaindu dute, eta orain Irungo enpresa pribatu bati pista libre. Nafarroko diru publikoa alderdi politiko baten eskutik pasatuz, nola erabiltzen alda interes pribatuetarako? Motivazioak zein dira? Irungo enpresaz gain, proiektu honekin nor irabaziko du? Herritarrok fitxik ez, bistan da. Bertze aldetik, aipatu
Atzoko egunean, Baztango geroa bai, idatzi baten bidez zenbait iritzi eta akusazio politikoak plazaratu zituela. Argiki, gu ez gara jokortan sartuko. Guri elkartzen gaituen bakarra gure lurra eta arxuriaren defentsa da. Baita ere idatzi hortuan diozue, proiektu hau herritarren eta baserritarren onurarako izanen dela. Nola daiteke olako lotxak gutxi izatea, herritarrei deus galdetu ez diguzenean? Ondorioz, publikoki eta zuzenki, Bidasoa Arxuria grupeko Jorge Ibargoien buruari, zurekin Baztango Joseba Moreno zinegotziari eta Baztango herriko etxeari proiektu hau bertan bera ustea eskatzen diegu. Hola ezpada, prest gaude gure eskuetan dauden neurri guziak plantan emateko. Iritzi publikoari afera itxusi hau jakinaraztea eta salatzea izan da gure lehenbiziko urratsa. Ondokoak finkatuak ditugu. Haien artean, manifestazioak egiten ditugu behar diren lekuetan. Eskualerria osotik sustengoa ailegatzen ari zaigu. Gure lurra xeatua ez izateko beharrezko guzia eginen dugu. Eta hasieran ziurtatu dugun bezala, ez gara geldirik egonen. Arxuria garbi, Arxuria bizirik, Arxuria ez hunki, Arxuria bakean utzi. Eta mil esker etortzeagatik. Azkeneko momentuan ailatu zaigu Nafarroa eta inguruko parapentisten eta idatzi bat, eta hemen herrian badugu parapentista bat, eta berak irakurriko du testuari. Parapentista bezala mintzatuko naiz, eta Nafarroko parapentistak federakuntzak testu hau babesten du. Lehenik eta behin, Zuamurdi eta Salako herritarrei gure elkartasun osoa adierazten nahi diegu. Edonorentzat, erasai izango beharko luke ulertzea. Bertako bizilagunen bizkarrera. Onartu duten proiektu honek, herriotan eragin duen haserrea. Ulergaitza egiten zaigu, Zuamurdi eta Salako udalen eta herritarren iritzia aintzat hartu ez izana gai honetan. Guk ere, zuek bezala, adierazi nahi dugu ez dugula ez biderik, ez bide berririk, ez bide zabalerik, ez besterako sarreskirik nahi atxurian. Izan ere, parapantearen funtsa sienpria da. Mendi bat begibistan, motxila bizkarrian, gulanken indarra segi gorantz, besterik ez. Gora iristean, oia zabaldu, eta aizia lagun, altxa bera eta ira hartu. Gero noski, jakina da, lur hartzeko landa zati bat ere behar dugula. Diaberekin aldez aurretik adostutakoa. Atxurian egiten dugunen bezala, beti izango gara bizilagunak entzuteko prest. Atxurian egan egiten dugun parapentereliek, mendia eta bere inguruak dauden bezala maitatu eta zaindu nahi ditugu. Eta bertako herritarrekin urte luzez izan dugun aheman ona, zinez estimatzen dugunez. Aurrerantzean ere, horrela izateko bihotzez desiratzen dugu. Guk ere, Atxuria salbu nahi dugu. Argiki bildu gara, zentaz kasualitatez abuztu alde hortan edo ikusi genuen batean eskabadora bat gure inguruetan, Arxuria mendian, segiduan elkartu ginen hori gelditzeko eta hor, destapatu zen pixka bat nolabait salsa guztia, ez? Hau da, nolabaiteko ilunpetan ereman den, aintzinerat ereman den proiektu bat, gure mendia xehatzeko proiektu bat, eta, pixkat horregatik izan da gaurkoaren prentsaurrekoa eta elkartzaren zergaitia. Orai egoera dago, azkenengo, lehen dabiziko gauza erran behar dutena da, eskabadora hori ikusi nuenean eta lortu gineraik hori gelditzen,
Zugarramurdiko udaletxea, bai Baztango udaletxerat, bai parapente, Irungo parapente eskola horrei deitu zien bilera bat egiteko, bertan agertu ziren. Zugarramurdiko udaletxea kontra agertu zen, baita Sarako ere bai, eta ondotik gu beraiengana joan ginen, publikoki aurpegira niri pertsonalki Irungo zuzendari hori, eskolako zuzendari hori errantzidan ez zituela herritarrekin arazoak nahi eta ez zuela aurrera teremanen proiektua. Ondotik Baztango plenoan pasatu da berriz ere afera hau. Denen harridurarako aintzinat atera da UPN geroa bai zurekin Baztan eta Baztango independienten aldeko bozkekin eta EH Bildu kontrako bozkekin. Eta egoera orai hortan dago, ez? Gu argi dugu hau ez dela eginen. Argi dugu proiektuk unekin aintzinat segitzen balin baute parean izanen gaituztela, hortzak erakutsiko ditugula. Ez dugula inondik ere onartuko gure ingurua xehatzea. Lurroiek Baztangoak dire, baina hemen bizi garenak gu gara. Eta ez dugu inondik ere onartuko gure bizia baldintzatzea modu zikin eta ustel horretan.